Bai, BBKko presidenteak esan dauen bezala, BBKan ibilbide luzea, gure fundazioak ibilbide luzea dauka dependentzia eta ezgaitasuna daukaten pertsonei laguntzen. 50 urte baino gehiago daramaguz ekintzak eta jarduerak bultzatzen eta egiten eta sortzen, bai ezgaitasuna daukaten pertsonak eta haien familiei bizitza errazteko, bizi kalitatea hobetzeko. Gaurko moduko jardunaldiek egiten dutena da aukera ematen dauzkue hausnarketa bat egiteko bizitzen duten egoera, dituzten beharrak eta bai esperientzia praktikoak eta edo lehenengo pertsonako esperientziak ikusita eta alde teknikoa analizatuz egiten duguna da etorkizunerako perspektiba edo retoak markatzen ditugu edo mahai gaineratzen ditugu pertsona hauen bizitza hobeto izan dadin.